Bueno, hori iruen persona batu ginen, eta danatarik egon zen, etorri ziren Galiziatik bai, eta Kataluniatik, eta eko ezberdinetarik. Eta, izena berak, ja erakargarri da, izena bera, ezta? Euskal Herriko Biltzarra Nazionala, ja, zerbait, pentsaleik izango zala. Baina, antxe bertan, azken baten, gero egin ziren, herriko eta biltzar taldeak, eta, interes handizegaz ganera. Hasi ziren batzen, guk esandako jentiak, norperak esaten zuena, eragile sozialak eta denatarik. Gerniken, Durango, ja herri guztietan hasi ziren holan. Baina, horrerantza ez zuen jarraitu, zeren eta gauzak esan birbada momentua izan. Gero da, momentu horretan ondino gerra oso fuertia zen. Kontutan hartu, 81 zer pasatu zen. 81 etorri zen erregiak zer pasatu zen hemen. Joseba Arregi hil zuten torturatuta, Rian ere hil zuten ingeniero hori zena, nuklearrean. Eta, orduen Madrilen autogolpe de estado bat egin zan. Eta, klaro, momentua nik uste oso gogorra zan eta beste apurbe floritura zan momentu hau egiteko. Baina ideia oso importantia zan. Eta azken baten ideia zan herritik lortu behar zala aldaketa. Eta herria organizatuta. Eta naiz eta formula erabili, kontrapotere, azken baten hitza da. Baina, zan herriaren arazuak, eskubideak eta guztiak nolabait eta esparru batetan lortu behar zirela azken baten ondo bizitzeko eta askatasunian eta bizitzeko. Eta horretarako, danon arteko eragin bat edo, jarrera bat hartu beharko genukela. Eta ideia horrekin, baina hau esan posible izan. Eta ganera, hau esan izen eta hori azpimarratu egin genduen, behin eta barriro eta lango testu batetan ere agertzen da, deklarazio batetan, hau esala, hau, identitate diferentziatu bat egiteko, eta ez, azken baten zala solidaritatearekin, alango gauzak herrietan egingo bagenukez, herri guztietan egingo bagenukez, orduen gerota handiago izango zala solidaritatea nazio artean. Ideia hau ere erabiltzen genduen guk, egon ginenien, eta esan ze dialog eta Europako paiz kontestatarrekin eta Suizako Alemanian edo Suizako Aleman izlekun kuar eta hor egon ginenien. Hau da, onartzen dugu zuen solidaritatea, baina norperak bere herrian askatasunaren alde, eskubidean alde jokatzen dauen neurrian solidaritatea benetan erakusten ari da. Ideia hau asko azpimarratu genduen hemen Euskal Herriko Biltzarra Nazionalean.